Gaueko 11 gutxi ezustekoa emanez 22 eta 13 irabazi diete Larrazabalek eta Mariezkurrenak Laso eta Albisuri Gasteizko hogeta pilotalekuan jokatutako Andre Marizuria torneo nagusiko lehen finalerdian. Gogoratuko dugu bi bikotentzat gaurkoa izan dela lehiaketako lehen norgehiagoka eta gogoratuko dugu beraz bakoitza nondik iritsi den batetik Unai Lasok atzo jokatu zuen beran Ezkurdia eta Albisuren aurka, gaur lagun izan duen Albisuren aurka, Martijarekin batera izan zen Laso, Masters CaixaBankeko ligaxkako partidan, eta bertan 22 eta 20 galdu zuten Albisuk berriz irabazi egin zuen Ezkurdiarekin batera. Laso eta Martijaren aurka 22 eta 20, Iker Larrazabalek irabazi egin zuen baita ere igandean Lizarran Zabaletarekin batera Peio Etxeberria eta Iztuetaren aurka, eta Jon Mariezkurrenak ere pasara galanta eman zien ostiralean Oiartzungo Madalen Soro pilotalekuan, Aitor Elordirekin batera, Altuna eta Imazi Masters CaixaBankeko partidan, eta horre ere, 22 eta 6 irabazi zien. Egia esan partida hasiera berdindua izan da, baina hasieratik ikusi da Jon Mariezkurrena nagusitu egingo zela. Sekulako joko bola da, lehen partidan Unai Landarekin gertatu den bezala oraingoan ere atzelarien artean jotzaileenak nabarmen dominatu du, Albisu ere jotzailea da, baina Mariezkurrena gaur egun beste freskotasuna dauka eta beste abiadura batekin irteten zaio pilota eskutik, eta alaxe izan du. Albisu eta ondorioz Unai Laso ahal izan duen lekutik sartzen ikusi dugu, eta Iker Larrazabal egoki eta zuzen jokatzen. Hori zen gaurkoan bere lana, bazekien Mariezkurrena hasieratik nagusitzen hasten bazen aurrean berak tentuz jokatu beharko zuela, eta tentuz jokatzeaz gain nortasunarekin ikusi dugu egia da, behar bada partida hasieran eta zenbaitunetan akatzen bat edo beste egin duela, Unai Lasoren aurka ere normala da, Unai Laso edozein lekutatik sartu da, baina beti jokoa nahastea izan da bere xede nagusia, baina Bosnako horretatik aurrera berehala hasi da Mariezkurrena atzean dominatzen, eta egia esan ikeragarria izan da eman duen erakustaldia, frontisa bikain baliatuz, pilota guztietara ongi jarriz, kantxan ere erraz ibiliz, eta 12 eta 6 aurreratu dira aipatu moduan. Ondoren, 17 eta 13 eta 6 ere joan dira, 14 eta 6, baina bapatean txakalaldi txiki bat izan dute, Larrazabalek eta Mariezkurrenak, hor Unaik baliatu ditu, hainbat aukera, saketikan hasita, naiz eta ez duen sakea gaurkoan asko nahasi, Bizkar eta Gereniaingo aurrelariak, baina hor izan dute une bat eta Larrazabal eta Mariezkurrenarentzat une kritikoa izan da. Urduri jarri dira, biak hor asko hurbildu dira, 13 eta 17, lau tantura, pentsa, etzen hauntzaren gauerdiko ez dula hori, eta hor, momentu batean Mariezkurrenak herri eta apur bat egin dio Larrazabali, eta askotan, bikotearen barruan gauzak horrela aldrebesten hasten direnean, atzetik datorren bikotea eta kontuan izanik gainera atzetik zetorren bikotea Lasok eta Albisuk osatzen zutela are gehiago behar bada, harrapatzeko zorian izan dira, baina egia da, Mariezkurrenaren hasierako nagusitasun horrek Jon Ander Albisuri txispa berehala galarazi diola, deseroso ibili da oro Arrataungo atzelaria, meritu handiko pilotak eraman ditu, eta hor lan ikeragarria egin du ikeragarria eta ipagarria beste behin ere, erakutsi du zenolako baliabideak dituen beste behin ere, baina aurrera joaterakoan eta zenbaitetan ere irriste egin du, ez da eroso ibili
oroarre ataungo aurrelaria, eta berak galdu duen pilota baten ondorio 18 eta 13 jarri dira aurretik Larrazabal eta Mari Ezkurrena, eta azkenerako 22 eta 13 amaitu da norgehiagoka. Mari Ezkurrenaren inguruan hitz egin du, baina Larrazabalen inguruan ere hitz egin nahiko nuke. Nortasun handia erakutsi du gaurkoan, ikusten ari gara pixkanaka defentsan ere gora egiten ari den pilotaria dela. Gaur harrigarria izan bada ere, eta naiz eta atzean Jonek dominatu duen gehien, boleaz eta egin ditu tantoak, baina ez du beste batzuetan bezain bestea egin du. Boleaz eta ez ditu beste batzuetan bezain besteko diferentziak markatu. Atzean gainera oso ongi irakurri du partida, Jon Ander Albisuren bila joan eta Albisu eta aurrean Laso erabat deskonektatu beharra zeukatela, alaxe egin dute, eta aipagarria, ezker gantxoarekin behar bada ez ditu hainbeste tanto amaitu. Ez du partida ikusgarria egin, ez ditut hainbat tanto amaitu, baina bai partida praktikoa jokatu duela, oso ongi irakurri du Jon Mari Ezkurrenarekin gaur nola jokatu beharra zeukan, eta gehiago izan dira, emaitzak hala islatzen du, 9 tanturen aldea, baina Mari Ezkurrenak eman duen erakustaldia apartekoa izan da. Uda osoan zehar ala dabil, bera da kolpe gehien duen atzelaria, horrek zulo ikeragarriak irekitzen ditu, eta horrek berekin aritzen den edozein aurrelarik abagune asko edukitzea ekartzen dio, eta gaurkoan ere alaxe izan da, eta finalean dira Larrazabal eta Mari Ezkurrena, Lasok eta Albisuk agur esan diote txapelketari. Unai Lasok San Fermin torneoa irabazi zuen, bai lauto erdian eta bai binaka. Orain ez du Andre Mari Zuria torneo nagusi honetako finalean egoterik izango, baina gaur ere erakutsi du, naiz eta partida galdu eta naiz eta aurkariak askoz gehiago izan, erakutsi du zenolako momentuan dagoen, ahal izan duenetan sartu da, tanto batzuk ere amaitu ditu, eta beti aurkariei presioa nola sartu dien hori ere aipatzekoa izan da, naiz eta emaitzari dagokionez ez hainbeste balio izan. Gogoratu beraz, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak 22, Lasok eta Albisuk 13, Gasteizen Larrazabal eta Mari Ezkurrena Andre Mari Zuria torneo nagusiko finalean izango dira.